jarkeko batzar bat egin zen, eta batzarren artean, herrigintzaren inguruan eta gaiak aztertuta gero egiten genuen halako taldekako zera, eta edo probintziakakoa edo zera egiten genuen. Eta gero, esaten zen puesta en komun bat edo denen artean bakoitzak besteari esplikatu beharratu. Eta gogoratzen dut, guk Euskaldun kontzientzia geneukanok planteatu genuen gure informe, azken informe hori euskaraz eman behar genuen. Nobait, agertu zitean, herri desberdin baginela Espainia barruan. Hori nahi genuen, sekula egin gabe. Ordura arte, Espainia moduan eta gazteleraz funtzionatzen zen. Eta guk erabaki genuen, herri desberdin baginela eta hori. Eta hor sortu zen lehenengo aldiz eztabaida eta borroka. Eta uste dut hor erabaki genuela gure kontura funtzionatzea, besteetatik aparte. Ez dut horren gogoratzen, bazegoen nahiko pertsona importante abade bat, Gipuzkoatik ere mugimendu horren barruan. Donostiako seminarioan edo behin elkartu ginen edo ezin dut gogoratu izena. Badakit literan Mari Carmen Garmendia Goian da ni behan lo egin genuela horrekin gogoratzen. Pentsazazu zen mailatan mugitzen zen herri gazte dibera. Izan zen mugimendu importante bat, eta nire ustez gero eragile asko sortu zituena inguruan Euskal Herri mailan, eta segurazki ikastolen mugimenduaren inguruan eragileak izan direnak, herri elkartetako eragile izan direnak, eta herrigintzan, Euskal Herri honen herrigintzan indar importanteak izan diren